Gaur hasiko da itzulia Gasteizen eta larun batean Eibarren bukatuko da. Trafikoa iraungo dio eta murrizketak egongo dira. Gure webgunean 011 trafiko zuzendaritzaren telefonan edo irekia.eusen kontsulta ditzakezu. Egun hauetan garraio publikoa erabiltzea lehenestea gomendatzen dizugu eta autoa erabili behar baduzu, irten aurretik informatu eta lasterketarekin gurutzatzen bazara, egin kasu gure jarraibideei edo udaltzaingoenei.